Datorren asteazkenean osoko bilkura izango dugu eta dudarik gabe egun bizi dugun egoera ekonomikoa eta Espainiako gobernutik inposatu zaizkigun errekorteak izango dira protagonista udalbatza horretan. Hau bi norabidetan emango dela uste dugu. Alde batetik asteazkeneko udalbatza greba orokor baten atarian burutuko baita. Madriletik datozen neurriak eragin zuzena izango dute gure instituzioetan eta hauek eskaini behar dituzten zerbitzu eta bete beharretan, besteak beste. Gure udalak modu zuzen batean kaltetuak izango dira eta gure behar propioi erantzungo dien aurrekontuak eta erabakiak hartzeko politika sozial eraginkor eta parte hartzaileak jorratzeko kalitatezko zerbitzu publikoak bultzatzeko edota euskararen egoera bultzatzeko neurriak ezartzeko zailtasunak edukiko dituzte gure instituzioek. Guzti honi erantzutera dator osteguneko greba orokorra. Ta hori dela eta Bildu greba horretan egon eta parte hartuko du. Bilbon eta Bizkaian modu zuzen batean ikusten ari gara gainera ondorio horiek. Hor ditugu Bilboko Bilbobus, Metro, Urbaser edo Zerbikleop udal garabi zerbitzuen egoerak. Sistema neoliberal baten ondorio zuzenak pairatzen ari dira enpresa horietako langileak eta horregaitik orain da momentua egoera horri buelta emateko. Bestetik, udalbatzan jorratuko diren gaietan ere, krisia eta lan erreforma honek eragin zuzena izango du. Guk geuk Bilduk mozio bat aurkeztuko dugu gai honen inguruan. Alde batetik, udalaren erreformaren aurkako posizioa markatu desan eskatuko diogu, eta beste alde batetik, udalak dituen eskumenetan lan erreforma hau aplikatu ez desala. Mozio honetaz gain, beste gai hauek ere proposatuko ditugu. Alde batetik, Sarrikoko zentral termikoari buruzkoa. Bertan, Bilbon ezarri beharreko mota honetako instalazio orok alternatiba txosten bat beharrezkoa izatea eskatuko dugu. Beste alde batetik, memoria historikoari buruzkoa. Ejertzito frankista Bilbon hartu zuteneko 75 urteurrena betetzen denean, ekimen herrikoia antolatzea eta horretarako lantalde bat osatzea. Merkataritzari buruzkoa. Aurreko udalbatzan eta horrenbeste polemika sortu zuen akordioa bertan bera ustea. Hau dira Bilduk aurkeztuko dituen proposamenetako batzuk. Oraingo udalbatzan ere aurrekoan gertatu zen berdina, PNV PP-ren boskekin batera Garoñaren gaia jorratzea debekatu egin dute. Udal eremutik kanpo dagoela izan dute beste behin ere, baina udalbatzako gaitegian ikusi dezakegun moduan badaude udal eremutik kanpo jorratuko diren beste hainbat gai ere.